Zergatik sortzen da hainbeste teoria eta iritzi-miritzi gure hizkuntzaren inguruan? Zerk eragiten du hori? Euskara gaur hizkuntza modernoa da, garaietara egokitutakoa, bere hedabide, eskola eta unibertsitate propialekin, bere literaturarekin. Baina horregatik ez dio uzten ahal Pirinioaren bi aldetara eta Kantauri itsasertzean galzorian den hizkuntza txiki izateari. 800.000 lagunek baizik ez baitu hitz egiten. Gainera, hauek guztiak dira derrigorrez elebidun, frantsesez edo gaztelaniaz, mugaren zein aldetara bizitzea egokitu zaien. Zerk kezkatzen ditu beraz mundu guztiko zientzilariak? Zergatik ematen diogu hainbesteko garrantzia geuk, euskaldunok, geure hizkuntzaren jatorriari? Zergatik esaten dugu horren maiz, Europako zaharrenetakoa dela? Hizkuntza bat, ezin da izan beste bat baino zaharragoa denik, gehienez ere izan daiteke hizkuntza bat zaharragoa dela leku batean. Lehenago hitz egin dela leku zehatz batean, baina zentzu absolutuan hizkuntza bat ez da beste bat baino zaharragoa. Azken batean hizkuntza guztiak aurreko egoera batetik datoz, eta orduan denak daude maila berean, nola izateko. Kontua da, eta diferentzia, kasu batzuetan ezagutzen dugula zein den aurreko egoera hori, adibide tipikoena da hizkuntza erromantzen kasuan, gaztelania, frantsesa eta bar, latina ezagutzen dugula, baina demagun euskararen kasuan ez dugu nolabait etiketa bat aurreko egoera horri deitzeko. Hizkuntzalariok ez dugu gustuko hizkuntza batzuk besteak baino misteriotsuago edo zaharragoak direla pentsatzea. Galeseko jendeari Europako hizkuntza zaharrena galesa dela gustatzen zaio esatea, baina hizkuntza guztiek dute aintzinakotasun berdina. Guztiak baitoaz denboran atzera eta atzera, lengoaiaren sorrera arte. Beraz, hizkuntza guztiak dira horretan berdinak. Salbuespen bakarra esperantoa eta berrikitan asmatutako hizkuntza modernoak dira.